Nola gustatzen zaizun hemen azpian alea sentitzea. Edo elkari ondara botatzen sentitzen duzuen askatasuna. Ondara hori hain zuen eta inorena ez. Hala ere, ondartzaren onena bainua da. Ondarraren onena ura da, itsasoa. Ba, bada munduan inorena ez zen ondarretara botatzen jendea. Haien ondara ere ukatu zietena. Badira aria duten umeak, eta aurrik ez. Beroa eta tilaperik ez, gera gozea eta errurik ez. Oporrak bakean proiektuak horretan txelaguntzen du. Saharako desertuan areazko gaztelutxoak egiten. Bada zerbait. Ondarrak ura behar duen bezala, behar du umeak oporra, eta oporra bakea. Zer iruditzen zaizu itsaso bihurtzen bagara?